Argi dago, ezin dela musika modernoa gitarrari gabe ulertu. Hasi folketik eta metal gogorreraino, ia munduko talde guztiek gitarraren xarmaren aurrean amore eman dute. Horregatik, are bitxiagoa da ertzainak bezalako talde gitarrero baten arrakastarik handienetarikoak gitarrarik ez edukitzea. Hauxe da Aitormena kantuaren kasua. Gitarrari gabe euskal entzuleak betiko konkistatu dituen kantuarena. Izan ere, kantu hortan gitarrak beharrean bibolinak entzuten genituen. Ez dira betiko garaionenak Azken finean gizaki utxak gara Barearen ostean datore kaitza Azten da bestuten dako estribillo zoragarrize Estribillue aldatzen danien azken parrafuen letrie Aitormena abesti zora garrizea. Melodia biribila da, eta hitzek ere hitz egiten dute eternala den gai bati buruz. Eta da, harremanaren bukaera. Ez? Nik uste danak interpretadulea abesti hau, eta denontzat esan nahi berezi batakola. Eta batzutan entzuten duzu eta pentsaten duzu, nire historia kontatzen ari da. Eta nik uste hori dela kantu honek dagoen arrakastea. Pentsatu genuen, bueno, hori zala ja kantu horrekin ja lortuko genukela ja punki guztiak usatzea gure kontzertuetatik eta horrekin segurazki gure hondamendia etorriko zala eta horren ostian ez zegoela ezerre. Hori ze uste genuen. Bueno, eta badazpadere eta hori ondo errematatzeko, badazpadere ez badira enteratu, ja ez garela punki batzuk erabaki genduen diskako bersinua izan behar zala ezberdina. Ganera hor geneukan taldian Carmelo Bernaolaren ikasle kutxune gure laguna Bingen Mendizabal eta... Bai, zindakizut, ez dizut ala inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ez iniz... Kantua, amets prefabrikatuak diskoan agertu zen. Baina pitin bat lehenago, Iraupen laburreko disko ez ezagun batean argitaratu zuen ertzainakek. Ez dira betiko garaionenak Jatorrizko bertsio hartan ordea, gitarrak azaltzen ziren biolinen ordez. Zergatik hautatu zuten entzuleek orduan bigarren bertsio askoz xamurragoa? Baita ere kontutan hartu behar da taldearen barnean giroa betidanik oso zakarra izan zala zentzu guztietan. Ez? Baino, nahiz da zakarreri hori izan, baita ere garbi genuken beti zehozer, osea, tuerkari beste buelta bat eman beharra. Ez? Ez genuen espero, olako erantzuna, eta horrek, kanta horrek jarri zigun bapatean beste partidu batean. Ez, bapatean beste publiko baten gara iritsi ginen. Normalean gure kantuak asko zaz komplikatu hau, lakizia porzinan eta ba, membre, ez dakiz zer, mille txorrada kantuak gotxian, ez da? Ez ez hemen eta ta. Eta zuk esan zenuen. Funtzionatzen du. Baina guk oso gaizki kudeatu genuen hori, berriro ere, ez? Zergatik. Nik uste ibili ginala txalupote bat bezala hor, ez? Hor, ekaitz perfektu batean, ez? Nora ezean, da oso galduak, guztiok ikusten dute gure bidea horti duela, ezkerraldera dihoala, ba gu ez, gukun goda, beti kontrara, ez? Galtzen genduen indarrasko beti kontra guten, ez? Aitormena kantuaren hitzei erreparatzen badiegu, maitasun kanta ohiko baten hitzgakoak aurkituko ditugu. Maitea, lastana, zindagizut, ene bizitzaren onena, baina musikan gauzak gutxitan izaten dira lehen begi kolpean diruditena.
asko hitz egin da abestiak zertaz hitz egiten duen. Eta nahiko txarto. Maitasuna hitz egiten dute duen, drogataz hitz egiten dute duen. Zertaz hitz egiten du. Nun baiten nik ja irudikatu neban, bueno, ba, ertzainarenak ja eina zegoela eta bueno, bukatu inbiar zala. Eta niri bihotzetik atara zitzaidana izan zen despedia kantu bat taldeari. Ustez, kantu hori izango zala gure azkeneko kantua. Naiz eta agian segurazki gero kantu horri esker beste batzuk etorri zirala eta abar, ezta? Maitasunezko kantu bat da, duari gabe, ertzainak taldeari eta batez ere ba, nire konpintxe izan dakuei, ze, bueno, ba, egia esan, estribilloak esaten duena horrei dedikatuta dago, ezta? Bai, zindagizut, ez dizudala, inoiz gezurrik esan eta zaude ziur. Ez dira betiko garaionena azken finean gizaki utxa gara. Posatu zuretzako ertzainaken desagerketak. Ba, ez dakit, ba, ez nahi nuke segitzea. Uste du nik oso talde polita zela, baina bere garaian zazpaldi hon asko aldatuta daude. Zekia, ki. Ba, pena bat. Bukatu da eta bukatu da. Denborak aurrera eten gabia. Milak aldi ziur galdetu dizuela ertzainaken itzulera posible batez. Eta ez da gertatuko. Joder, pues, vale, kontra egitea zen, berriro, vale, gertalik, Ez dakit. Bueno, Titoren kontura bildu ginen, hombre, derrigorrezkoa zan, ez da, gure lagun mine, ganera oso amaiera esango genuke tristia izan geluela, bere azken bizitzaren azken urtetan, esan ertzainen kontzertu bat, eta gainera ez zuen ertzainen kontzertu baten itxura betikoa eduki. Ez dut ezer, ez dut ezer, Enbeste urte ondoren pasa ondo, elkar pasa ondoren eta sinestu jazu ez ara bat erraza izan gure arteko harremana, ez? Ba, hainbeste urte pasa ondoren elkar eta gero beste hainbat urte elkar pasatu barik egonda, ez importanteena gu biok elkar egotea, guztiok elkar izatea berriro, naiz ta Tito Aldama hor gurekin ez izatea, baino bere aitzakiarekin berriro baltzea eta gehien bat kamerinotan bizi izan gendun indarra. Ertzainak zintu ginen, momentu baten, berriro, hostia. Horrek esan nahi du, konzeptua, ideia, laurogei hamarkadan sortutako ideia hori benetazkoa zala, ez? Eta azken finean hori da importantena. Gaur egun ertzainak zuzenean aritzea ezinezkoa da. Ezinezkoa eta gainea ez dauka zentzuri. Ez dauka zentzuri. Osea, hori gainea izango litzateke espiritu hori traizionatzea. Bai, hain zuzen. Osea, importantena da gaur egun hemen adibidez biokare, baina berdin dio, Txampi edo Kike, ez, edo Mingen guztiok hemen izatea, eta ertzainak gira, ez? Gure taldearen espirituari ez diogu traiziorik edo. Ez. Da horregatik. Seguraski ez da egongo kontzertu espiritua komerzial bat bizi ertzainakena. Agian elkartuko gara, baina ez gauza komerzialak egiteko. Zerote hori bai izango litzakela daizio bat, seguraski. Aizin dagizut, ez dizuda inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ez inizango zaitu dala zu inoiz. Aitotzen dut, izan zare Azka gaitezan bat.